Bi usurbildar hemen aurrez aurre. Aginan. Aginan, aspaldi denik genuen, pendiente elkarrizketa bat. Eta bueno, hemen izan bihar toki txarrian ez gaude. Ez, da. Obiak egongo ja, baina. Bueno, baitzu, gutxi izango ja. Bueno, zure aurkezpena egiteko ere zaila izate zait, eta orduan, bueno, Wikipedian behiratu eta ere, ez da erreixa, Hauxe jartzen du, ja, balekoan. Agronomo eta paisajista da, ezaguna da hainbat edabidetan landare gaien inguruan parte hartzeagatik. Konforme edo zer gehitu, o zer jarriko zen nioke? Edabidetako parte hartzia baino gehiago nahi esango nuke landarien ingurun eta landarien kulturan inguruko komunikatzailean nahi zela. Parte hartziak ematen du, ez dakit. Politikoen tertuliatan parte hartzezula, ez da? Ez. Komunikazioa, eman eta hartu. Bi aldetara, ez da? Bi bidia. Ados. Bueno, danak ezautzen zaitugu, bai, hori zuk esan dezu, landarekin, baratzarekin, daukazun daiten dezu lan guzti hori, komunikazio lan guzti horrekin, baina nundi datorkizu grina hau, ez da? Lurrarekiko, nundi dator? Umetatik nik, bueno, batetik atxa zerraria da, eta zerrategi batzekan, da orduan ni liluratuta ibiltzen itzanan, egurtartian, enbortartian, enborroietatik gero ateatze zian, ze formak ateatze zian, kapillo bat nola ateatze zuen, edo lata nola ite zuen, telatu bat izango zana, eta orduan horrek sortze zian olako harrigarritasun bat, nola enbor sistrin batekin pentsatu ziteken, etxe bat edo, ez? Batetik hoi, eta beste batetikan justu zerran parian, Amona Jose pasanan, baserria zion, goe aman jaiotetxia, eta han beak ikaragarrizko baratza bazekan. Izugarrizko baratza, gaina benetazko baratza oitako bat, ez da? Baratza hitza dator, aleman, jardin esaten da, edo garden esaten da, garten, eta da baratza itxi bat, ez? Garai batian hemen zian baratzak bezalaxe, ez zuen etxekoa baratza bezalaxe. Arresi batek itxita, eta, uazan mundu bat. Zan, gaztelu bat baliz bezala, ez da? Eta danetatik zehonan, olioteia zehon, frutarbolak, loriak, sendabelarrak, eta antzeon, bere bizitza guztia, bere histori guztia, nola jutezan Donostira, berezkilloik saltzea, eta, horrek nola ateazun aurrea, etxeua, ez da, baserriua, eta familiua, ez da. Eta beak bilduta zekan jakintza hori izan izugarria. Gero gu kale etxian bizi ginean, eta kale etxian bagendun atxona zanan arreba bat, ize bazar bat, bere baratza zekana, eta guare esan, hola, puntalak urlu oitako, ez da, dana oso txorrotxa zana gauzakiten, eta beste izeba bate bai oso lorezalia zana. Eta orduan, saltza hortatikan, beida. Beira zeatera. Zeatera leiken. Eta orduan argi uki zenun horrekin lotutako zerbait ikasi nahi zenula? Bai. Bizitza horretara bideratu nahi zenula? Bai, beste aukera zan, niretzako guztua ingo nukena gara jartan izango zan, eraikuntzakin lotutako zerbait, ez da? Arkitektura edo horrelako zerbait, egurran gai horri lotuta. Eta egila da hori badamakit. Eta hitzetuten gauza guztitan saiatzen naiz, hori lorategitan, eta beti puntu hoire sartzia. Baina ez batez ere landariak interesatzen zaizkit, landariak, bai. Eta baratza, ez da? Baratza, azken urte hauetan baratzaren garrantzia zure komunikazionetan. Eta beti hau ez zuk esan da, behin baino gehiotan gaina, ez da? Euskaldun bat inoiz ez da kultu izango baratzaz ez balin badaki. Zergatik? Hoxe, ez da, azteko baratza bat zer da. Orduan, guretzako, euskaldunontzako baratza da, landaren mundutikan bierditun edo dauzkagun premi guztik asetzeko toki bat. Orduan, beste kultura batzutan jardinak existitzen dira, euskeraz ez daukago hitzik jardina esateko, eta jardin hori da baratza. Baratza batian, baserri bateko edo etxe bateko baratza batian, etxe hortatik handagoen paisaia guztin ikuste dian landariak daude. Hango puntan dagoen paguare etxe aurrian eukiko dugu, edo aritza, edo agina jarriko dugu etxe aurrian.
Gero eukiko ditugu makilak eta lokarrik eta sokak eta iteko, zuaitzak eta zuaiskak ere etxe ingurun. Eukiko ditugu sendabelarrak, eukiko ditugu usaileko landariak, loriak, ritualetan erabiliko ditugun landariak baitare, baratzan egongoia, eta gero barazkik baitare, ez da. Baina ez guretzako bakarrik, baizik eta baita gure etxian dakaun haziendarentzako, ez da. Orduan, hoi dana da baratza. Orduan, baratza zer da? Ez da gaztelerazko huerta, baizik eta guk landariekin daukagun harreman osua da baratza. Orduan, basua zaigeanian, mendila zaigeanian, frutarboleta zaigeanian, lorategita zaigeanian, baratza zitzeiten nahi. Eta zergaiti da iraultzailea, ze hori esan duzu? Bueno, batetikan kulturan, lehenoko galderai lotuta, kulturan kontzeptu honekin, kultura hitza bea dator kultibaretik. Orduan, kultibare da landu eta zaindu. Orduan, kultibatzia edo baratza egitea da lurra zaindu eta lur hortatikan behar ditugunak etekinak edo mozkinak sortzia. Orduan, kultua benetan hori da. Hori gabe ez genduk eukiko ezer. Ez arkitekturarik, ez hizkuntzarik, ez unibertsitaterik, ez etxeik, ez ezer. Lurra lantzea gehatu ez baginan neolitikoan, Euskalduna, oain dala 18.000 urte, oain dikane tximinuak izango gineke. Orduan, kultura guztia horti datorkigu. Eta, bueno... Eta iraultzailea da, zatik gaur egun bizi dugun egoeran, ezta? Persona bat lurrari begira jartziak, hori da egin daiteken iraultzaik handina. Zatik hori da, zure bizitza kalidadia zaintzia, baino baitare ingurukoena, kalitatezko elikadura zer dan ikastia, da zure gorputza jartzia lurrera begira eta lurreko lania eta lurreko energiakin batera jartzia, da pentsatzia zure ondoren guai dize lur eta ze kalidadezko ingurumena uzten nahi gean, eta bar, eta bar. Eta hoi ez bada iraultza, ez dakit zer dan. Ilargiari eta lurrari lotuta bizizeazu? Lurrari bezain bat zeruari behiratzen diozu? Ez lurrari behi. Lurrari. Lurra da ilargia. Bilak orduan. Bai, bueno, ilargia behidatu bertzaio, noski. Eta ilargia, batetik handa, seguruna daukagun espektakuloik handinetakoa, eguzkiarekin batea, eragin izugarri bat dauka guregan, baina lurrai behidatu bertzaio, noski, zalantzai gabe. Lurra da dena. Horretik, nik beti liburua dedikatzen detenean, beti jartzen dut eutxi lurrari. Porque bakizu euskaldun arruok, beti eutxi goia, eta goia ez. Lurrai eutxi bertzaio, ez. Adarretatik ibiltzia utzi eta sustraieta jo bierdeu, errotu bierdeu, ez. Eta zu baldaukazu, baratzarik? Bai. Badaukazu? Baratzatxo bat. Baratzatxo. Bai. Eta zure aholkoa jarraitzen dituzu? Hortan izaten ditut lanak. Nik bestian aholkok segitzen dut. Bai? Bai, nik nire aholkok sortzeko, asko bestianak ikasi behar ditut. Zatik, karo, ni dakit hemengo baratza egiten. Ni jute balimanez Gasteiza, jute balimanez Tutera, hango baratza nola egiten da ikasi beharra dakat. Orduan ez dakizu baratzaz dana? Nola ba. Nola ba. Ez da posible. Ez da posible. Bizi baratzea webgunian, txoko badakau jarrita, jendiak bere ekarpenak egiteko, ezta? Orduan, hitz berezi bat, hiztegi bateako, edo liburu bat PDF-an, liburutegi batean, jendiak gero konsultatzeko, galderak egiteko, eta bar. Eta horko lema da, danadekin inor ez dago. Hain galduta daukagun hori, ezta? Guk ikasi dugu, dana da gure ama, guk ez dugu, nere ama, gure ama, gure lurra, gure herria, ezta? Eta hor, gu hoi da klabia, ez? Eta gu horretan, baiteare, parte hartzen du, adibidez, irratian gu hori ere egiten duzu, ezta? Mila 1985an, hasi ziren, okerrez banao Euskadi Irratian Landaberri programan, edo aholkuak eta emate. Eta zer nolako ibilbidea, ze urte batzu pasadia? Bai, hasieran zan, landarei buruz hitzeiteko, hitzeki jakin deitu zidaten. Eta orduan hartzen gendun,
Geranilua. Eta, bueno, geraniluen historik, izenan hundi datorkio, eta, bueno, bapatien okurritxu zitzaigun, bueno, goazen, jendia deitzen duen, eta zalantzak, eta behi da nun bukatu deon, ez da? 35. urtia itean nioa urten. Eta, ni oso guztua, oso. Hau da, irratian, nik ez dakit jendia benetan jabetzen dan, ez da? Pentsatze baietz, zatik sentitzen da, hoi, ez? Baina irratia dakan magia, ez dago beste inungo edabidetan, ez da? Gu elkarrizketa hau egiten nahi geha, eta elkarrizketa hau noiz ikusiko dan, nork ikusiko duen, telefono stream baten pantailan ikusiko du. Irratia dago, bateko gauza batez ere, gaur egun ja noiz nahi entzun daiteke, baita ere, ez da, baina batekotasun hoi, ez? Komunikazio hoi, zuzentitzia hitzeiten nahi zehala, eta 1.000 persona entzuten nahi diala, ez dakizu nun, bat kotxien egon goa bestia, erropa zabaltzen nahikoa bestia, baina, eta hoi da ikaragarria. Osea, ni irratia juten naizen ero, emozionatuta juten naiz. Oraindik ere. Izatik, gero gaina, jendeak idazten du, galdetzen du, deitzen du. Oie, nun gertatzen da, noi, ez da, inkomunikazio. Eta gero, nik uste, gure saioan gauza bat ona hoi da kala, ez da? Eozeinak eozin tokitati deitzen du, ez dakizu zein sartuko zaizun. Josepa dator. Josepa. Eta Josepa deitzeu, ez dakit nundi, Garamaiotik. Eta urrungoa deitzeizu Mendatatik. Eta urrungoak Otsagabiatik. Eta bakoitzan hizkuntza eta esateko erak. Eta momentu bakoitzean, toki bakoitzean gauza bat bizitzen nahi da, ez da? Baba eta hilarra ez di ereiten toki guztitan batea. Orduan, mundu hoi dana, hain era magikoan elkartzia, edo batematek esatu nian, landari hau dakat, eta karo, zu bakizu zen landari dan, baina entzuten nahi dian guztik ez, orduan, esplikatu zazu nola dan landari hoi, eta persona hoi bere landari horri buruz hitzeiten, bere alaba baliz bezala, hitzeiten aitzia eta deskribatzea, hoi da magia bat. Zenbat galdera erantzungo zen itxun urte guzti hauetan zehar? Kalkulatu duzu? Ez. Baina danak apuntatu dituzu? Danak apuntatuta daskat, hoi bai, danak. Bai, agendatan, apuntatu, batetikan ikasteko garai bakoitzean ze gai dauden eta bar, eta boain bukatu du izaten, izugarrezko altxor bat, baina ez dakizen bat, baina imaginazazu. Bai, 35 urte, astero, eta bataz beste bota dozena bat 20 bat landare tarti hortan. Zuretzat oso garrantzitsua da, ezta? Jakituri hori dena biltzea baita ere. Jasotzea eta... Bai, ni saiatzen naiz, ni jasotzen gutxinez, jasotzeko eta geunen batian, liburutan eta teatzen nahi da hori, egutegitan eta, baina era berian hori etengabe zabaltzen nahi geha. 1.000 entzule horiek danak entzuten dute hori, ez da? Eta hori oso polita da. Adibidez, askotan gertatzen da, nola esaten da hitz, hau? Batek esaten du, gu musika esaten du, nola esatezu hau beste, jendia de repente azte zaizu, WhatsAppian idazten, deika, eta behi da hitzoi esan dezu, eta goatu naiz gure amonak esatezu. Orduan da, claro, bakizu hitzak ze magia dan, ez da? Hitza ez da tontakeri bat. Orduan, hitzak ematen gatu, gure garunian gutxina ustegen dugun paisaiak berreskuratzera, ez da? Usaiak etortzen dira, zuk hitz bat esaten dezu, ez? Adibidez goatzen naiz, ni gotxura ondila dakat, ez da? Esateko era bada, hoi beste upeleko sardua da. Nik esatet era guztita, hoi beste sardotei bada, hoi da beste sardoteiko upela, hoi gueatxak eakutzitako, bakizu, joera hoi du, eta batien esan, hau hoi beste sardotei bateko bukoia da. Eta Arantxa Hartza kazetaria galdamenetik. Bukoia zer da? Bueno, bukoia da, tamaina jakin bateko ontzi bat, sardua iteko erabiltzen dana, eta antxe deitzeigu hori joko emakume batek. Behi da, leheno sardua garraiatzezan gurditan bukoi batekin, bapatian, dana etorri zait burua hitzoi esan dezuenean, aspaldi ez nuen entzun.
Horre bakarrik zema balio du, ez? Eta hori mundu guztien entzuten nahi da, eta ikasten nahi da, eta netzako klabia da jendia jakitia, badirudi zu landaretaz, edo loretaz, edo baratzaz balimadakizu, zu zehala ipularrekoa, ez da, usurbilen esaten da, bastarrekoa, ez? Etzea jendarte honen ardatza, ez? Eta da alderantziz, gugea kulturaren oinarria, kultura guztiaren oinarria, ez da? Orduan, jendia jabetu behar da hortaz. Arro egon behar du, lurraz eta landariaz dakien personak, arro egon behar du dakinaz. Eta guk arrotu egin behar dugu hori, jakintza hori. Eta jende horrek berreskuratu behar du, ez da lotxatu behar ez dakilako ordenadoretaz, edo futbolaz, edo politikaz. Eziketan, beha, zu zea gehiena dakizuna berbenakin ukendukiten. Hori izugarria da. Ta, jendeak hori sentitzia eta hori transmititzeko aukera badola jakitia, nahikoa da. Eta ez irratia gutxi ez, eta horreiten dezun zabalkundea, eta 85etik edo ez dakizen bagarren urtetik zehazki, baina argiarekin ere, hasi zinen artikuluak idazten. Bai, Pello Zubiria etorri zitzaidan, da lazua botazian, da arrezkioa astero, argian baitare. Eta, bueno, justu hain datorren hilian aterako da, 1111 artikulua. 1111 astero. Landarei buruzko artikulu bat idazten. Baina beste sardotei bateko upela da, argia. Ez? Idatzi behar dezu, ja desberdina da. Bai, irratitik desberdina da. Oso desberdina da, oso desberdina. Ez da magia hoi desberdina da. Bada magia baitare, batez erenik bueltan gauza asko etortzez eskitelako, jende asko kaipatzei eta artikulotan esaten ditutenak, eta hortan, desde logo, suerte izugarri badakanik. Baino desberdina da. Idatzi behar dezu, idatzitakuare ondo idatzi behar dezu, argiare ez du eozeinek irakurtzen, euskeraz ez da oturaik. Claro, euskera arazua askotan da euskera bea, ez? Edo euskal kultura, ez daukagula oso liburu gutxi dago, edo oso gauza gutxi dago, eskerrak garai bateko aldizkaritan, da egutegitan, da bada hola, ez, garai batien idatzitakoa, baina ez dela oso gutxi dago. Orduan, eta batien, adibidez, gero, astero idatzi behar dezu. Hori da, izugarrizko kartzela bada, buruantzako. Urrungo hastien zertaz idatzi behar dut, ez da. Orduan, etortzen zaizkit, ikaragarrizko histori desberdinak, ez da, adibidez, hasti honetan guatzen atu geha, Brasilgo janari berezi bat jaten, palmera batek ematen duen fruitu baten azalarekin egiten dana, oso bitxila dan janari bat, eta guain oso modan jartzen nahi da, superalimento horietako bat bezala, eta palmera bada, eta palmera uronduan da honian, badao arraio bat deskarga elektrikoak ematen dituna, eta sustraietan deskargak ematen dizkio, fruituak erori eta beha janditzan. Bueno, histori joi da, artikulo bat, ez da? Orduan, beste mundua da, edo izenak ikaragarrizko altxorra dira, ez? Edo adibidez behin idatzin un artikulo bat, garaia zan, eta babaloria, personai babaloria esateko, 300 sinonimokin, edo ez dakizen batekin, ez da? Orduan, hoi beste mundua da, baina oso interesgarria baita, oso, asko gustatzen zait, eta usteet gehiago inberko litzakela, olako gauza gehiago inberko litzakela. Eta, baina artikulu ez gain, 1000tik gorako artikulu horietaz gain, liburuak ere argitaratzen dituzu argiarekin. Eta uneko, hasi ginen bizi baratzea, eta altaporru, agendak. Garai batian, Eluiarrekin argitaratu nituen Etxebarruko landariana eta Euskal Herriko Sagardua, Iñigo García Eulatekin batea, eta guain argiakin bizi baratzea, altzaporru, agendak, urteroko agendak, nire ustez diala gauza interesantenak. Oain bizi baratzea gazteleratu ere egin dugu, zatik eskatu intzizkiguen, eskatu indigue askotan, eta orain artikuluen bilduma bat ere aterako da.
Durangorako, beraz, izango dugu, ezta? Bai agendak eta bai liburu berria. Bai, danak Durangorakoan egongoia, ilargilan egutegiakin batean. Eta urten letxugak ere banatuko dituzu, edo? Bai, dudik gabe. Izugarrizko. Bai, da, letxua banatzi hoi, badirudi olako xistrinkei bat, ez da. Edo butade bat, ez da. Honek, ba ez. Azkenian, kultura letxuatek erakusten dizkigu gauz asko. Otxugabe daun persona batek letxu bat hartzen dunean, eta etxea jaman, eta tiesto batian sartzen dunean, ez? Eta abenduan landatzen dezun letxu hori apirilia jango dezu. Ez da udako letxua bezala, 30-40 honetan jaten dezula. Eta orduan zu, lau hilabete hoitan konstiente alimazea, lau hilabete behar izan ditula letxu horrek etortzen. Eta gero, letxua jaten dezun bakoitzian, edo erosten dezun bakoitzian, jabetze balimazea, baten bat, da hola, zuretzako letxuak egiten. 40 egun behar ditula. Eta zuk, Durangon, zuzea poeta bat, edo musikari bat, edo idazle famatu bat, zuk lan hori egin dezakezu, baten batek lurra lantzen dulako. Eta hori jabetzeko da letxua. Eta ez hori bakarri baizik, eta gero azoka jutezean ean baserritarren gana eostea. Ez okurriture egiteko, 80 zentimo eskatzea izunean, 70 aber jeste izun eskatzia. Alderantziz, ez, euro bat emango izut, porque... Hori da letxu horren funtzioa. Eta gero batez ere aurrak gure ganatzeko, claro. Aur asko etortzen zaizkit, esan ez behi da lehen urtean eman gendun letxua, eta jan gendun da oso goxua zeon, eta berriz letxua mila, bueno, bai, jazta. Eta harremantzeko, ez da, jendearekin, zenba jende pasaleike Durangoko azokan, zure estanetik? Zenba letxu, letxuen bidez, ez da? Nik datua badakit, baina ez dizut esango. Zatik. Ezin da esan, pekatua da? Bai, pekatua da. Gure sektan pekatua da. Baina ez, asko. Baina gozatzen dezu, ez da, Durangoko? Bai. Bueno, ni Durangoa jute naiz, hortara. Eta, bueno, ja jendiak ere badaki, han egongo naizela, egun guztitan da, egun guztin. Eta orduan, etortzen da, bai, galderak prestatuta, bueno, eta, bueno, agurtzea, eta, ua da 5 eguneko txute bat. Eta aipatu duzu, hainbesteko arrakasta, euskeraz ezik, gazteleraz ere atera behar izan dezula, ez da? Bai. Zaila egin zaizu, oengoz, beti euskeraz ateratzeaz, gaztelerara ere atera behar izan, esan edo kontu filosofikoa ere, esan dut? Bai, eske geina hori kostazait. Geina kostazaitena da, pentsatzia gazteleraz nolako liburua nahiko nuken. Ni jarri behar izan dut gazteleraz irakurriko duen baten tokin, ez da? Eta, bueno, bastante ondo dijoa, orduan, badirudi, martxa ona hartu dunez, seinale ona da, ez da? Eta desberdina da, Desberdina da. Ez da oso desberdina ere, baino bai. Karo, adibidez, esaerak, bertsuak, karo. Karo, baratza da, hoi dana. Eta, bueno, arrakasta horrek ere ekartzen duzu, Euskal Herriko pertsona ezagunenetako bat izatea. Bai, ze. Bai. Ez, ni telebistan oso gutxi ateatzen naiz, Eta jarraitzaileak dauzkatzuna. Bueno, jarraitzaile fidela, hori bai. Jakobista, badakizu. Ni zuri... Denetatik daude Jakobinua, Jakobitak, Jakobistak... Bai. Nola eramaten dezu hori, ez da? Badago, horrelako mitologia bat ere sortu da zure inguruan, ez da? Bueno, hori interesantia da. Ez mitologia gatikan, baizik eta, bueno, interes horren gatikan, ez da? Ni beti esan izan duet, hemen sektak sortu behar dira. Behi da kristauak ze exitua duten, ez da? Eta, bueno, azkenean sekta hoi, azkenean da jarraitzaile talde bat, edo, bueno, gaia guztokua duen jendiakin, konexio polita izatea. Eta orduan, hoi, zaindu inbier da, landu inbier da, eta, bueno, nahi, egila da, ez naizela horren zalia. Naiz, gaina ez dakat egunerokoako eta erdi paiaso izateko, hoi ez dakat.
Askotan kosta ite zait. Baina, bueno, nola normalian juntatze geanian, edo edozin etortze zaitenean, gure gadgetaz itzein behar da. Erresa da. Eta, bueno, orain, ezagitzen magarren urtea, baina biziparatzea webgunea edo proiektua bea ere sortu dezu, beste, bueno, atal askorekin, eta beste dimensio bat eman diozuna. Bai. Noraino, zein da zure muga? Zein da, nora... Zu beti haudea? Muga beti da urdina. Urdina iristea bitartian kolore guzti dazkau. Eta berdiakin bakarrik ja nahikoa da, baina berdia urdina da bakizu, ez da? Euskaraz ez berdeik ez da, Bueno, babidan, bukaerako mendik urdina dia beti. Berdia dana urdina ikusten da. Orduan, ez, muga, nire iritsi zait, ikaragarrizko jakintza dakaula Euskal Herrin, oaindikan ere, zuaitzetaz, frutarboletaz, eta eraberean jakiteko goguan daun jende pila bat. Orduan, hoi segin behar du egiten. Badaukazu proiekturen bat, edo beste pausoren bat, edo... Asmua da liburu gehiago argitaratzea, gaio hauen ingurun. Hor, arazua da, ni oso mugatua naizela, asko kostatzen zait gauzak itia, zetik ondo itia kostatzen zait, oso aluba naiz hortan. Orduan, nik uste dut, jende gehiago jarri behar deula lan hontan. Jende gehiago jarri behar da, ontara, biltzea, hor sakabanatuta eta etxe pila batetan eta buru pila batetan daun jakintza hori biltzea, lehendikan bilduta daudenak ere arakatzea, grabaziotan daudena, jendeak esan ditunak, idatzi dianak, oidanak bildu inbierdia, eta gaur egungo eran, eta hemendik aurreako erabilgarri izango dian formatotan jarri inbierdia. Orduan hor, ez dakit, pentsatu beharko nik guztua ingo nukeena da sortu talde bat, ez dakit, crowdfundinga nola deitu, eta jendia dirua jarri gai hauek lantzeko. Eta hor jende gazte mordoska bat jarri, ontan lanian, bada, jendia. Eta hori izango litzake nik burundakaten helburu nagusia. Behin baino gehiotan aipatu duzu, eta zure lana eta ezautzen zaituztenak, hizkuntzarekin, ez da, natura eta hizkuntzak daukan harreman hori, eta zure hitzak esan dituzu, ez da, sinonimoak. Zer nolako harremana daukan naturarekin euskarak? Haure ere aipatu izan duzu, ez da? Izugarria. Lotur estua. Bai. Nik, egile esan da, nik euskeraz jaio naiz eta euskeraz bizi naiz, eta ez dakit beste hizkuntzak nik ezautzetutenak bintzat ez dake harreman hori naturakin. Gauzak esateko eta kokapenak azaltzeko, toponimia azaltzeko, bizitzeko erak esateko, elikadura, gauza importantetaz hitz egiteko natura eta landareta eta lurrea jotzeko oso hurbila dakau, oso. Eta ez hori bakarri baizik, eta hori eraman dugu gauza modernoetara, ez da? Eta hori oso interesantia da, ez? Adibidez, gaur egun esaten dugu garatu. Eta jendeak ez dakiz erdan garatu. Oain, dano dakigu modernidadian garatu zesan nahi duen, ez da? Psikologo batek esango izuz, garatu inbertzea, ez da? Esan birrean loretu inbertzea, ez? Edo jorratu erabiltzen dugu, alorrak, orduan, itzpila badakau, txertatu, orduan, hoi oso egunerokoa deu eta niri oso interesanti iruditzen zait. Eta horrek lurreako koska, txikitu iteu. Orduan, hoi baliatu behar deu, horri indarra emateko, ez da. Eta hor dakau jakintza bat izugarria, gaur egun dana simplifikatzea guaz, badirudi modernidadia dela, zenbat eta hitz gutxi jokin, gauzak gehiago esatea, ez da. Nik alderantziz, iruditzen zait, jendeai aukera eman biertza jola, Adibidez, artikuluei buruzko liburu hortan azalduko da, adibidez, gu oain zahar sasoia da gaude, ez da. Guk zagarran guk mutxikina ditzen jo, baina mutxikina esateko 25 hitz bilatu ditut. Edo zagarran txortena esateko 24 hitz. O zagarra txertatu itea, txertatu esateko 14 hitz. Hoi da? Hain toki txiki, hain kultura, ez dakit nola esan,
trinkotua, konprimitua lurralde txiki batian, olako aberastasuna eukitzia, eta guk gero hoi ez erabiltzia, adibidez kazetarik. Kazetarik gaur ere irratin entzun dut aldaketa klimatikoa. Nun gaude, ez da? Erderaz pentsatzen, eta erderaz lan den euskeraz. Orduan, nik uste horri buelta eman birtzaiola, eta aukera badakau. Orduan, nahi dunak, hor daka. Bainako bazukin, orduk eta ordu pasako genitun, beste gauza askokin, baina denbora ere gainera etorri zaigu eta hemen utzi behar dugu. Eskerrik asko. Bai, hiri. Nun gogua, egiteko eta laster arte. Eskerrik asko eta nahi zuen arte. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.